Zemana hautatzeko itxaso 2022ko kilometroak izango du bere kantua, baina oraindik ez dakigu norena izango den. Badakigu gaur justu hilabete falta dela ura aurkez dezaten, eta, kilometroakeko antolakuntzako eta komunikazioko kidek Laister azalduko digute ze gertatuko den orduan, baina horren aurretik gu beste zerbaiten inguruan hitz egin nahi genizuen. Hain zuzen ere, aipatu bezala irriparrak mundura eta mundutik irriparrak Euskal Herrira elkarbanatzea delako kilometroak 2022 honek Ibarrako Uzturpe ikastolak antolatuko dituen edo antolatzen ari den kilometroak festa honen, proposamenetako bat badelako Irribarra infinitoa. Hori bai poetikoa, baina ezin duzu erabili zuen postala bidaltzerakoan. Eman hautatzeko olatu berde domendi. Eta antolakuntzako bikide dazkagu gurekin gaur bigarren kafearen laborategian, Aitor Bengoa eta Iban Prados, biei arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon. Urbildu mikorra beldurri gabe, Iban, urrun xamar ikusi zaitut. Poetikoa bada Irribarra infinitoa, eta bada poetikoa ere irribar baten atzean iskutatzen dena, hizkuntza txiki batek mundua irribarrez konkistatu nahi izatea. Horre, proposamen poetiko asko, jendearen babes hori eta jendearen irribarrak biltzeko, Aitor? Bai, izjoku bada, baina gure kasuan irribarra infinitoa izan daiteke, baina gure kasuan infinitu irribarra bildu nahian gabiltza eta kopurutaz hitz egiten ari gara, kasu honetan. Prestatu dute bideo eder bat azaltzeko zer den Irribarra infinito hau, eta bertan ahots asko dira antolakuntzako kide ez direnenak ere, eta beste hainbatenak, eta entzun egingo dugu, eta baita ikusi ere, streamingiz jarraitzen gaituzuenok, kokatzeko zein den egitasmo honen funtsa edo helburua. Eman ezazu aurpegia euskararen alde eta kokatu zure Irribarra mapan. Kilometroak, Gipuzkoako ikastolen jaia. Uzturpe ikastola ari da gauzatzen aurten Irribarra lelopean. Energia positiboa zabaltzen duelako. Egin gabeko eguna, egun galdua delako. Bizipoza delako. Arazoa konpontzen laguntzen duelako. Persona lotzen laguntzen duelako. Jarrera bat dalako. Noiz nahi, nun nahi. Bateak iriketzen dituelako. Mundua bertzeko modu bat delako. Serotonina, dopamina, adrenalina, tristura sendatzeko aspirina. Eta mundu guztiko irribarren argazkiak bildu eta mapa batean kokatzeko erronka hartu dugu. Ibarra, Euskal Herria eta mundu alai eta hobeago bat egiteko. Eta helburu hori gauzatzeko, noski, zue guztion laguntzare behar dugu entzule ona, bigarren kafe atzerritik ere entzuten dutien bate euskal zalek eta atzerrian diren diaspora osatzen dutenek, gu ere jarriko gara eurekin zuzenen harremanetan, jakin dezaten, baina azken finean, Iban Aitor, behar duzuena horixe da, jendearen elkarlana, oso erresa, oso simplea eta aldi berean oso polita den zerbait egiteko. Mugikorrea hartu, sartu kilometroaken webgunean, eta bertan 4 kliketan argazki bat igo, irripartxu, eta munduan irripar hori kokatzea. Hori da helburu nagusia, ez da? Bai, hori zen helburua bai. Modurik arin eta errexenean mundu guztitikan irribarren argazkiak bildu, eta gero gainera mapa batean kokatu, eta gero emaitza ikusgai dago webgunean, eta pixkanak ari gara biltzen, bai. Guk ere segituan erakutsiko dugu webgunean, baina Iban, hortarako behar da batetik jendeak segundu batzuk hartzea, minutu erdi bat, askoz gehiago ere ez da behar, ez da? Ez asko behar, ni ez naiz oso aditua eta kapaza izan naiz, eta hemendik nahi deu bultzatu mundu guztia, euskararen alde dagoen edonor, edo kulturaren alde dagoen edonor, dagoen lekuan dagoela, bai euskara edo bai edozein hizkuntza minoritario hitz egiten duen edonor, representatuta sentitu daiteke olako zerbaitekin, eta ikusten badu bera dagoela, Armenian, Maltan edo argazki igo dezala, eta honela gure
Euskal Herria zabaldu mundu osora, mapa zabal bat osatu nahi dugulako, ez dugu nahi betiko moduan Euskal Herria geratu dadin argazkitz beteta, baizik eta mundua. Dagoeneko mapa hori ikusgai dago, laiztere gure streamingen elkarbanatuko dizuegu entzule eta ikusle zareten horiek, eta ageri dira urruntxeagotik, Euskal Herriko mugeratik kanpo, Europan barren hasieran, Afrika iparralden ere ikusten dira, pixkanaka ekialderuntz, estatu batuetan, Amerika Latinan ere agertzen dira, baina oraindik erdigune nagusi bat badago Euskal Herrian, bueno, oraindik akaso etengabe egongo da, Aitor, baina helburu horixe da, ez pixka bat, hau dena lausotzea eta argazkiak mundu osotik barrena agertzea, ez? Bai, gure kezka teknikoak ere bagenituen hau diseinatu genuenean, eta orduan pixkanak hasi ginen egia esan. Eta azteko egin genuen lehenengo gauza izan zen, herrian bertan, Ibarran aurkeztu, larun bat goiz batean, Ibarran herrian zehar, 5 postu jarri genituen, jendeari azaltzeko egitasmoa zertan zen, eta hortik hasi ginen, eta guretzako halako proba piloto moduko bat izan zen, batez ere teknikoki test txiki bat, eta horregatik, logikoa den moduan, irribar gehiena Ibarran bertan daude, gero Tolosaldean ere bai, lanketa bat egin dulako, eskualdeko ikastolekin eta lanketa bat egin dulako, baina datozen asteetan, Gipuzkoako beste ikastola batzuetan ere egingo da lanketa, eta horrek esan nahi du, beste zenbait herrietan egun dedikan bestera, irribar mordo bat agertuko direla mapan. Bueno, egun naiz irratitik ere gure aletxoa jarri nahi geunen, eta jartzen jarraituko du jendeak euren irribarrak elkarbana ditzan. Zemen helburua bada mapa oso bat osatzea, irriparrez beteriko mapa bat, baina horrek ere bidea emango du, irripar hori gehitzen duenak aukera daukan, nahi izan ezkero, ikaston aldeko festa hontan, kilometroak hontan, bere aletxoa jartzeko, ale ekonomikoa, eta bestela ere, indar hori sortzeko, ez, webuneak ere izan dezan, ez, mugimendu hori, eta horrek ere batera edo bestera ematen du azkenean etekinik, eta elkarlan hortatik, eta jendearen irriparroidatik ere aterako dira aletxoak ikastolen festa hau elikatzeko, ez. Bai, ze berez, irribarra igotzea, argazkia igotzea doainik da, ez dago inongo diru ekarpenik egin beharrik, badago ataltxo bat nahi duenak borondatez diru ekarpenak egiteko, baina ez da derrigorrezkoa. Eta gero esan, oraindik argitaratu gabe dago, baina datorren astean ez bada hurrengoan ja hasiko gara horrekin martxan, honek baduela bere alde komertziala ere, eta hor irribarren ondoan, enpresa eta komertzioak atxikimendua erakutsiz, erakusteko leiho bat izango dute, eta hor beraien logotipoak eta marka izenak eta jarriko dira, eta era horretara, ikastolek jasoko dute diru ekarpen bat, baina jendeak jakin behar du, irribarra igotzen den bakoitzean, argazki bat igotzen den bakoitzean, zeharka, diru ekarpen bat egiten ari dela, guk nolabait beraien argazki horiek, nolabait esateko, babestu egingo ditugu, dendari edo enpresa txikien bidez. Kilometroak festak erronka berriak hartu ditu azken urte hauetan, eredu berria, oraindik izango da, gure entzulen artean ere guztiz kokatuta ez dagoenik, baina kilometroak ez dira egun batean ospatzen. Hori aldatu zen, egia da pandemiek aldaketa hori pixka bala lausotu zuela, eta oraindik ere, akaso Iban, zuek ari zaretela izaten, eredu berri hau sendotu eta lurrera jaisten ari zaretenetakoak, ze izan dira, edizio batzuk, baina ez dakit, oso egiak ez da? Ni bera, bai oso galdutan abil, zentzu hortan, Aitorrek pixka gehiago komentatuko izu, baina bai aurten zehar ekintzak hasita egin dira ekintzak, eta ekintza gehiago egingo dira, eta bai horregatik ekintza hau enfokatu da urte guztian zehar, ez deulako nahi egun bat izatea, aldarrikapen egun bat bakarra izatea. Eta zoritxarrez helburu ekonomikoa eta hor atzen dago, eta hau sortuzunak, kilometroak sortuzunak, kontentu egongo hau oraindik jarraitzen dulako kilometroak festa, baina aldi beren pena emango dio oraindik aldarrikapen bat egin behar izatea, ekonomikoki, helburu ekonomiko bat dauken aldarrikapen bat eta festa bat izatea, eta horregatik nik uste urte guztien zehar gauzak iten pixkat festa giroa nahi du jarraitu, baino helburu ekonomikoa horatzen dagoela bai esan beharra dago. Gero ekintzaldetik Aitorrek esplikatuko zu pixkat urtea nola dijoan edo nola jungo da, no? Segituan aztertuko dugu Aitor, baina bai entzuleako katze aldera, esango nuke
2023ko kilometroak izan bartzuela, eredu berrian lehena, ez da? Ez, 2020an, Bilabona Zizurki barkatu hori, Zubi Musika Estolarenak. Bai, eta haiek dagoeneko hasita zeuden eredu berriarekin lanketan, eta ja, bueno, eguna diseinatzen, 2020ko urrian izan marko luke kilometroak egun berri hori. Eta oso egoera kaskarrean ginen pandemiaren ondorioz berenik, ez? Orduan, bueno, beraiek neurri batean hasita zeuden, bueno, erropa kontuak eta tenderi iriki zuten, eta zenbait ekitaldi egin zituzten, baina gero martxoan etorri zena, eta urrian egin zuten halako ekitaldi xume bat, baina ez beraiek nahi zuten ura noski. Eta gero 21ean ere, oraindikan ere egora kaskarra horretan ginen. Goierri alderon joan zen orduan kilometroek? Bai, eta orduan Goierrin ere egin zen ekitaldi bat, baina bueno, protokoloak baimentzen zuen neurrian, ez? Eta orduan etzen izan eredu berri hori ez da gutxiagorik ere. Eta aurten gure kasuan ere, bueno, hasi ginenean guk ere gure zailtasunak izan genituen, eta lehenengo hilabeteak ere ez dira errexak izan, oraindikan protokolo neko zorrotzak izan ditugu zenbait asteetan mintzat, edo hilabetetan, hobeto esan da. Eta, bueno, badirudi orain ja pixka bat librego gaudela, eta orain hasi gara gure ekitaldi mordoska bat programatzen, eta egiten, ja, gauzatzen. Hemen txadukat zerrenda, ze buruz ikastea ezinezkoa da, ze egia esan ekitaldi mordoa daukagu datozen aste eta hilabetetan. Bueno, kontatuko ditugu, ze orain arte leloaren ezagutze izan genuen, hori aurrek urtearen amaia aldera izan zen, ezta? Bai, hori azaroan izan zen. Azaroan izan zen, urte hasi dagoeneko ikusi ditugu, eta badakigu kilometroakeko arropen denda ere bai online eta bai fiskoa Ibarran zabalik daudela. Jarri duzuen martxan liburu ibiltaria ere, ezta? Hori da. Bai, azaroaren aieran izan zen aurkezpen ekitaldia Ibarrako kiroldegian, eta urrungo egunean denda ireki zen Euskal Herria kalean, online da ere martxan jarri zen. Hor kontua da, azaroan hor izan genuen alako tartetxo bat, hobeto xo gelen nun baite egoera hobesoan, eta izan genuen aurkezpen ekitaldi hori aurrera emateko aukera. Baina gero hor badakizea abendu urtarria hartan, egoera kaskartu egin zen berriro, eta protokoloak zorroztu egin ziren, eta hor programatuta genezkan alako bertsoafari batzuk, eta beste zerbait ere atzeratu beharrean izan ginen. Eta gero ja martxoan, hor bai hasi ginela kilometroak txikia, Lilatoian izan genuen gure presentzia, Infinitu Irribarra Donostian aurkezteko aukera izan genuen Tabakaleran prentsaren aurrean, Herrikirolen inguruko beste ekitalditxo bat ere antolatu genuen, milimetroak Tolosaldean ere bi zati izango ditu, baina lehenengo zatia ere gauzatu zen, eta hemen eskualdeko ikastolekin eta lanketa politiak egin ziren, ikasleak elkar ezagutzeko eta bertso afari batzuk ere egin ziren elkarte ezberdinetan, hor ere jende morroxka bat bildu ginean, korrikan ere gure presentzia izan genuen. Aste honetan bertan horeretan Oarsoaldeko ikastolek eta gurekin batera antolatuta milimetroak gauzatu da, eta lehengoan egun guztiko festa izan zen horeretan, eta izan oso ekitaldi politia izan zen. Eta urrutira joan gabe, gaur bertan, gaur arratsaldean, 7:00, arte erakusketa bat inauguratuko da, eta datozen asteetan, Ibarko kulturetxean irekita egongo da, eta Euskal Herriko 51 eskulturgileak egindako artelanak egongo dira erakusgai, eta gero aurrera xago salgai ere bai. Eta, gombiatu zaudete. Ziona. Ibarrako kulturetxean eskultura zorragreak ikusteko aukera, dagoeneko bestein bat egitasmo, eta ipatu dugu, ze hori izaten da ez, kilometroak festaren mugarritako bat, kantu ezagutzea. Eta gaur pentsatu dugu aizue, eredu berriarekin, ez dakit, azkenean kantua, bai ez datu diguzue, maiatzaren 28an, gaur hilabete faltan, izango dela ikasle horien bazkari zoragarri bat, 52 urtetan Uzturpe ikastolatik pasatako ikasleekin, elektrotxaranga, kalejira, eta iluntzean abestia eta bideoklipa aurkeztuko duzuela. Hori da, bai, kantua sortuta dago. Ezingo da, jakin nor sortu duen? Oso jende gutxik entzun du, eta entzun dugu, eta... Du juri frigorifikoan patxarrik baldu. Kultuko daukago. Afrikatik, bolikostatik ikarritako patxarrako, probatu nahi duzu pixko? Probatu bai, nik ez dakit ez da, Eta nia besten txarra.
Bueno, baina kantua izango da, eta maiatzaren 28an aurkeztuko duzue. Horrek ia kokatuko gaitu urtearen erdigunean, bi egun falta izango dira ekainean sartzeko, bueno, urtearen erdigunetik gertu, eta bigarren erdigune horretan, bigarren 6 hilabete horretan uste dute konzentratuko dela, ez, ekimenen indar hori, ez da? Bai, maiatzako 28ko hori ere, egun politi izango da, bi ekitaldiekin, batu egin ditugu nolabait esateko, hor duela 2 urte ikastolak 50 urte bete zituen, baina ordun ere, pandemia zela eta zenbait ekitaldi ezin izan genituen aurrera eraman, eta hor kolokan gelitu zitzegun ekitaldi bat izan zen ikasle hoien bazkaria. Eta orduan 50 gehi 2 urte hurrena ospatuko dugu, eta 52 garren urte hurrena honetan ikasle horientzako bazkari bat. Asmoa da, eguardian bazkaldu, eta gero arratsalde inularrean, 8 okerrezuan dago, aurkezpena egingo da, bideokliparen aurkezpena. Bai. Orduan ere noski hartuko dugu denbora horren inguruan aritzeko, orduan ere izango dugu kilometroaken berri, eta esan da bezala, beste aurreko ereduarekin guzti hori, egun konkretu batean finkatze bazen ere, orain aitzaki asko dauzkagu urtean zeharre, kilometroak 2022 antolatzaileekin aritzeko, baina agurtu horretik badira pare bat kontu hor argitu nahi ditugunak, batetik Lelo orkesterakoan ere jarri zen duten mai gainean auzolana, elkarlana izango zela, indargunetako bat, eta hori dagoeneko gertatzen ari da. Zorionez, ez da izan Aitor Iban, asmotan geratu den zerbait, ze lehenengo hilabete hauetan ikusi dugu, ez hortik ari zaretela antolatzen. Eta uste hori bai dela, ez, garaipen txiki bat, eta pozik egoteko moduko zerbait, ez da? Bueno, horren eredu ni naiz, ni lanean nahi naiz, ni ez naiz ez ikasleoia, ez naiz ez langilea, ni naiz gurasoa Uzturpe ikastolako ume batena, eta eredua ni naiz batzorde mordoa dago, jende mordoa dago batzorde horietan sartuta, denda egunero irikita dago denda orduetan, orduetarako jende asko behar da. Ibarrak daukena, onerako edo txarreako da txiki bat jende parte hartzailea daukela, eta azkenen hau dena aurrea emateko jende asko laguntza behar da. Bakaso sentsazio da, baina ikastolen arteko elkarlana eta lurralde ezberdinen arteko ikastolen elkarlana, ezberdinen elkarlana, hori ere lauzatzen dugu liburu ibiltariarena. Joan den urtean esango nuke Euskal Joko Kirolak egitasmoarekin ere elkarrezagutza antolakuntzatorinek sortu dela ez dalako harreman sendoago bat festaren inguruan izan. Izan bieldia, herriortzelakoak, eta horre ere bat dagoela, indarteko asmo bat eta gastatzen ari dila. Bai, igual beste bat, komiki lehiak eta bat ere bada, eta baita ere, nola baita formato bat, nola herrialde desberdinetako ikastolek parte hartzen dute, jai desberdinetako ikastolan zaik, liburu ibiltarien ere, oso ikasmo politizat, eta badabile iruduak, multikan pasada, orintxe zuen, ikastola dabile, ikastola pase, ikastola zatule, eta horri eta horre orduan ipinean jarraitzen bat inda amaitu, gero azpikan beste ikastura dator, eta oso gero liburu hori ondixo da, eta maz, eta gero jaian edo ikasturako jaian orkestuna, eta oso Jona eta Kanbon ere eta tira, esan horre ere bada ezberdinen artean lurralde ezberdinen artean
antolatzen munduan zehar irribarroiek elkarbanatu eta mapa hori osatzearen erronka, eta azken mezutxoara eskatuko dizuegu, nola animatuko du jendea, Aitor, Iban, benetan irribarra infinitu horrekin bat egin, webunean sartu, eta euren irribarren argazkiek mundu osotik bada ere, koka ditzaten. Bai, aurrena sartu dituzela webunean eta ikusi dezatela, dagoeneko badira hor 2000 eta gehiago irribarra, eta ikusi dezatela, bestek nola igo dituzten. Behin baino gehiagotan igo daiteke, jende asko orain asesantuetan kanpora joan direnean eta beraien ohiko bizitokitik kanpo dauden horretan, aprobetxatu dute, beste numaitetikan, beste argazki bat igotzeko eta oso modu erraz eta harina lehen esan dugun bezala. Iban, eta jendeak lagun dezake sarean, ezta? Norbaite konbentzituzkero, tira, nik norbait eskatuko diot, eta... Hoida, nik garantzitsua ikustet, norbaitek bere argazkia igotzen duenean, baita bere saretan zabaltzea jakiteko bere argazkia hor dagoela, bestela inorek ez du jakingo bere argazkia hor dagoela. Orduan, bakoitzak bere sare sozialetan zabaltzen badu, eta orain arte doain zabaldu duen jendea, bere imaginat doain zabaldu duen jendea, orain euskararengatik zabaltzeko, eta honela kilometroak diru laguntza bat jasoko duela, jakin dezan. Eta 2 urte da makizkigula irribarra ezkutatzen, da garaia daukeula ateratzeko. Lehen ez dugu aipatu, baina egia esan proiektu hau pandemia garaien sortutakoa da. Irribarrak oso galesti zauden garaia haietan, dena musukak intapatute biltze ginen garaia haietan, hasi ginen buruari bueltak ematen, ze arraio egin genezaken, ze eskuak lotuta geunden, ekitaldi asko ezin ziren aurrera eraman, eta orduan, modu virtual batean zer egin eta zer ez, eta hasi ginen hortan, testuinguru horretan sortutakoa da bai. Eta itzjokua inork ulertu ez badorain arte, noski hemen Euskal Herria osoko entzule dauzkagu, eta Ibarra, eta irribarra, hor itzjokua badago. Norbait oraintxe konturatu bada, bejon deiola, zoriontsu bizi behar da, baina Ibarrak 2022ko kilometroak antolatuko du, antolatzen ari da, eta guk gertutik jarraituko dugu etorkizunean ere, bikote, Aitor Bengoat, Iban Prados, mila esker, gure laborategira hurbiltzeagatik, eta jarraituko dugu elkarren berri izaten. Zuei, eta nahi duzuen arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bidaso batik arago Euskal Herri bat badago, euritan ederra dena eta eguzkitan gehiago. Naiz eta urtean joan, naiz eta mendeak igaro, ez da gure nortasuna, galdu dugunik esango, Hori! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.